esplikako zuen zelan bizizunan ala hirurogeita hamalau. Lehen, on baino lan gehi daitzen. Aitzitxeka izan da, zure aitzitxeka. Nire aitzitxen ama, nire aitzitxe txikin ezala, egun edo jutezen lekutxe da aztu. Egun izaltze da eta 9 urteaz unitxi batko baserri batera izan eskan. Nire aitzitxe eskolatik etorte zanik, etxin lan asko engietxete da. Nire aitzitxen etxin baserrian direzen da lan asko engietxete da. Gerraren ondorioa. Nire aitzitxe 11 urte bat egin zen eskolan. Soldadu korraingu berduzimil, soldadu tirukin eskola apurtu izan da konpondu egin biarrixebe. Konpondu bitxartin ez nixebe eskola dago. Nire aitzitxe 12 urte eukosala zabaldu bat dira. Baina nire aitzitxek ez nixeban jo etxin lan asko zeuelako. Gernikan egon zan. Eta nire amuma bertan bizi zan. Bombardaketi izen zanik, nire amumak 7 urte euko zan, da beran etxi hori apurtute beratu zan. Nire amuma nahitxe gainera gerran zan. Goizaneko tio lehonik hartu zutzen etxi nire amuma, beran ama, eta beran irune barrean nire amuman eraman lehengu zuten. Aspaldiko jolasa. Aspaldi ez ma postailurik edosten, girudik izedelako. Postailurik barik jolastezun da, oso ondo pasetan. Adibidez, eskutaketan, azapetan, soka saltun, eskupelotan, magnuka, sankopotroka eta da. Ordun kotxe gitzi zeuen da paseta san kotxe bakotxeko holan jolastezun. Bai San Sebastian izen ez, bai ez Bilbo izen. Ze jate ben, egun edo jate den lapikoku, da gozaltzeko kafesni hartzera. Gabetan modokile esni, arroine, taldu edo beste gauza batzuk jate bezan. Da medizen datan txokolakita bezan. Hon historizo bako zakotzen. Behin nire aitzitxek da beran bianaik eskola pando egiten. Dudazu pentseta beneen eskola juni zila baina, euden eskole baina beratxua zeuen erreka baten zeuesan jolaste. Kanpai joganin amabez ezila, etxe da juntzen bazkaltzera. Jaiak eta ospakizunak. Gabonak. Afari berezi bat eitxe behar. Afari berezi bat eitxean gabonetan nire aitzitxen etxin. Hau zan, lehenengo platera, azie olezuaz. Bigarrena, etxeko solomu, piparrakin edo makillaue. Hirugarrena, intxau saltzi edo sagar saltzi. Postriet, roiet. Da azkenik, kafi, eta gero kantau da jokun etxen. Erregitan, bakotxako pari bat dirua pur bat ekitxe bat. Herriko jaiak. Herriko jaietan, baskari eraba jate behar. Adibidez, arrozoz, ni, bilotza, Santa Agera. Santa Agera bezpedan gazteko aldia bat jutezan. Zanaterikate kantetan, soinu laguntzaz. Koplari bat eotezan. Amioiko eskolako nire aitzitxezan. Eta beran lagunek aitzitxek kantatze bana errepikatu etxe. Txikinek zilarik kantatza ben Santa Ageran bizitzi da etxeko bakotxarik kopla bat kantetatzen. Dagoen aitzitxekak horreta hon kopla bat kanteko. Etxe hontako lagun maiteak, nijoten doitzutatea, alegratzeko gazteak eta kontsolatzeko guztiak. Dagoen argazkizek esplikauko zuetaz. Hau da, aspaldiko etxe bat goizuetako. Da hau neude aitzitxen familize, hau neude aitzitxen aitxe, hau neude aitzitxen ama eta hau neude aitzitxen. Hauen internetetik eta dauten 37ko germine argazki bat. Eta hau beste argazki bat aspaldiko, eta hau milioiko eskolako uniek. 1994 da hau da nire aitzitxen. Eta mendak behar dut.
Hau da, neure alumon kogun inoin, da neure alumon amon. Da hau, bebai 37ko egin beste argazki bat. Da hau, argazki zatu. Zenbat urte dakazurrek, itxikora bera? Hasiera da. Edición de Nicolau. Mila bederatziehun eta hamabi. Zenbat urte, zenbat urteko? Gazte behon urte igual. Baita, hamabi bai urdu. Urte bada maila. Da hogeita zazpi. Da bada da pikuta bada. Galderari. Irati zer. Irati galderi etxea. Nor. Hil zan ja. Noiz bizi zen. Zanitik, hil zan, ja.